2024garren urtean etnografia saila ezaugarritu duen gertakari garrantzitsuena zuzendaritza aldaketa izan da. Izan ere, 45 urte baino gehiagoren ostean belaunaldi aldaketa bat egon da zuzendaritzan. Aurrera eraman ditugun lanei dagokionez, maila akademikoan nahiz dibulgatiboan, gure euskal gizartearen inguruko ikerketa eta ekimen desberdinak bultzatu ditugu. Hiru izan dira gure ildo nagusiak, alde batetik gure lurraldeko elementu etnografikoen ikerketa, bestetik ondare kudeaketa eta hirugarrenez, dibulgazioa. Ikerketari dagokionez, euskal ondare higiezinaren inguruko lanak gailendu dira, bai baserrien inguruko lanak, errotarri harrobien inguruko lanak, mugarrien inguruko lanak. Bidebietako etnografia laborategiari dagokionez, bertan gure ondare higikorra dokumentatzen eta biltzen jarraitu dugu. 2024garren urte honetan, azken urteotan gure proiektu garrantzitsuenetako bat izan denari akabera eman diogu, hau da, Fermin Leizaolaren bilduma etnografikoa katalogatzeari, dokumentatzeari eta biltzeari akabera eman diogu. Bestalde, dohaintza berriak izan direla medio, Aranzadiko bilduma etnografiko propioa denarekin ere buru belarri aritu gara lanean, eta espazio honetan, voluntario eta ikasle asko izan ditugu gurekin lanean, beraz eskerrik asko beraiei ere. Urteroko lanari jarraiki, 45garren etnografia jardunaldiak antolatu ditugu San Telmo Museoan, hitzaldi eta zenbait tailer desberdinekin, eta amaitzeko, argitalpenei dagokionez, Aranzadi etnografia bildumako 5. liburukia argitaratu dugu, zeina errotarri harrobien inguruko diziplina arteko proiektu baten inguruan aritu den. 2024 para mi departamento ha sido el año de la celebración del 75 aniversario de la Oficina de Anillamiento. Ha sido por tanto un año muy emotivo a distintos niveles, también de ser conscientes de hasta dónde hemos llegado. Estamos, diría yo, en nuestra época dorada como oficina de anillamiento, con una cobertura geográfica, dando servicio prácticamente a todo el estado, a más de 1000 anilladores, repartidos por todas las comunidades autónomas, gestionando cientos de miles de anillamientos al año. El año ha tenido, organizamos varios eventos, comenzamos el año con un calendario y un logotipo que luego se usó en las distintas actividades organizadas a lo largo de estos 365 días. Tuvimos, por ejemplo, una jornada de puertas abiertas en varias estaciones de anillamiento repartidas por toda España. Después, el año continuó, organizamos el primer encuentro de anillamiento científico de la Sociedad de Ciencias Aranzadi, en una experiencia también de convivencia con anilladores de todo el estado en Lecaroz, que fue tremendamente positivo, y cerramos el año, con un acto homenaje con presencia institucional de todas las bueno, Gobierno vasco y diputaciones que nos apoyan. En ese acto también se manejó a los anilladores y anilladoras que llevan más de 30 años ejerciendo esta labor, la mayoría de los cuales lo hacen de manera voluntaria. En definitiva estos han sido los principales hitos que hemos organizado para celebrar estos 75 años. Y en paralelo, el departamento ha seguido su curso con un montón de proyectos, entre los cuales yo destacaría que hemos cerrado ya los análisis del Atlas de Aves Nidificantes de Vitoria-Gasteiz, que se va a presentar ahora en 2025, al igual que el Atlas de Aves Migratorias de Euskadi, que es también una obra muy potente que recopila todas las recuperaciones de aves anilladas aquí y en Euskadi, y recuperadas en otras zonas y viceversa, y que se va a presentar también ahora durante el primer semestre de 2025, ¿no? Esas son quizás las tres grandes trabajos que hemos desarrollado a lo largo de 2024, subrayando por supuesto el 75 aniversario. 2024ko urtean, arkeologia sailetikan, esfortzu handia egin dugu gehien bat, Gure helburuak ondare aldetikan bai zabaldu, bai ikertu eta bai balorean jarri, pues bueno, lortu dugu gehien bat hori lurralde Euskal Herri osoan zabaltzea. Hor ikerketak eraman dugu bai iparraldean, bai hegoaldean, eta hor daukagun, pues bueno, exemplu askok, aspaldikok indusketak, zera, San Adriangoak, Amaiurkoak, Irulegikoak, Larunbekoak, barkatu, eta bueno, beste bide batzuk ere irekitzen ari dira baita ere, pues bueno, ikertzeko arlo berriak nolabaiten esateko. Alde batetikan, pues, Baztango paisaia, Atxurriko bortak, Belabietako gudazelaia, eta bueno, hoi bezala asko daude. Egia esan, esfuerzo handia egin dugu, o departamentuko kideak esfuerzo handia egin dute, eta emaitzak bai holakoak izan du dira baita. Pues en 2024 hemos implementado nuestras jornadas micológicas y también hemos participado, pues, en clasificaciones, charlas y salidas guiadas en diferentes pueblos del País Vasco y Rioja, además de que hemos seguido asesorando a los centros hospitalarios frente a las diferentes intoxicaciones. También hemos seguido enriqueciendo nuestra micoteca, descubriendo nuevas especies de hongos para Euskal Herria y la península ibérica. El año 2024 se han incorporado material de 94 especies nuevas para nuestra base de datos. Además, hemos seguido alimentando la aplicación iNaturalist y el AGIBIF. Por ejemplo, en iNaturalist hemos hecho una recopilación de más de 5.000 especies, pero en 2024 han sido 607 nuevos registros que hemos subido. En cuanto a proyectos, tenemos dos activos, el proyecto Añarbe, auspiciado por el Ayuntamiento de Rentería, y el de Oieleku, encargado también por el Ayuntamiento de Oiartzun. En el de Añarbe, se han encontrado 4 especies nuevas para el País Vasco y hay una primera cita para la península ibérica y 2 especies no descritas para la ciencia. En cuanto a Oieleku, es un proyecto que sigue activo, es un estudio de la diversidad fúngica de los hayedos principalmente, pero también de otros hábitats. Y como tercer proyecto, que ya se ha terminado, fue un encargo de la Diputación Foral de Guipúzcoa, en cuanto a la especie exótica invasora Favolaschia claudopus. Se han encontrado en 20 diferentes sustratos, 11 de estos no descritos anteriormente, y se encontró por primera vez en gimnospermas. Y me gustaría terminar hablando de la lista roja que se está terminando de crear de hongos de la península ibérica, al amparo de la Sociedad Ibérica de Micología y bajo los criterios de la Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza. Aunque está muy avanzado, los miembros de Aranzadi, del Departamento de Micología, han participado activamente y se acabará a mediados del 2025. Finalmente, hemos participado en 2 encuentros de la Sociedad Ibérica de Micología, donde en uno de ellos se ha descrito una nueva especie de hongos para la ciencia. Una nueva especie llamada Hymenochaete amesti, que destaca por 2 razones. Primera, por ser una especie amenazada, y segundo, por su nombre. Hymenochaete amesti. Amesti viene de Quercus pyrenaica, en euskera ametsa, que es el roble merojo, y es la primera especie de hongos con nombre en euskera. 2024an botanika sailan, lan ugari egin ditugu eta ohiko 3 lan ildoekin jarraitu dugu. Landaren kontserbazioa, habitaten jarraipena eta dibulgazioa. Euskal Germoplasma Bankuan ere lanean aritu gera eta 17. urtea izan da eta 500 bat espezieren haziak bilduta daude jada. Horiek dira gutxi gora behera EAEko katalogoko landaren 40% baino gehiago eta beste zenbait landaren haziak ere. Gero, 2023an hasitako proiektu erraldoi batean ere parte hartu dugu, Phyllopir deritzona, Eta Filoperrek helburua du Pirinioetako loredun landareen genetika aztertzea edo izatea, ez? Eta orduan, 2024an 1000 espezieren genetika lortzeko prozesua hasi da martxan. Gero, ohikoa den bezala, udalerriekin jarraitu dugu lanean eta udalerrietan hainbat lan desberdin egiten dira, ez? Batik bat espezie eta habitaten jarraipenak eta baita ere difusioko zenbait ekintza, ez? Tailerrak, irteerak eta horrelakoak. Gero, azpimarratzekoa da ere 2024a, izan ere ziklo bat bukatu da, zenbait habitaten jarraipenean eta horien kontserbazio egoeren zehazte horretan. Beraz, bereziki aritu gara 2024 horretan, larreak, sastrakadiak, lintzura motatako hezeguneak, kostako habitatak horiek jarraitzen eta horiek, baita ere horien egoera zehazten. Eta, amaitzeko oso garrantzitsua izaten den lan bat ere bada, izaten dena divulgazioa eta difusioa, ez? Izan ere egiten duguna erakustea ere bada gure helburua, eta ohikoak diren, irteerak, tailerrak, hitzaldiak eta egin izan ditugu, eta baita ere, zientzialaren arteko, esperientzia horiek elkartrukatzeko, baita ere parte hartu izan dugu, jardunaldietan eta baita ere kongresuan. Adibidez, Madrileko, nazioarteko kongresua adibidez. Durante el año 2024, en el Departamento de Astronomía hemos realizado una serie de actividades interesantes que os voy a resumir. Por un lado, además de las actividades normales que realizamos a lo largo de todo el año, como los viernes astronómicos, como el Palo de Eratóstenes, como colaboraciones con Tabakalera o con Eureka, se pueden destacar dos actividades que han sido bastante interesantes. Por un lado, a principios de año fue el Congreso de PROAM, de donde astrónomos profesionales y amateurs nos juntamos durante 3 días, y hemos finalizado el año con las jornadas de astronomía, las 33º jornadas de astronomía, donde se presentaron una serie de temas muy interesantes. Además, durante el año 2024, desde nuestras latitudes, hemos podido ver auroras polares, un fenómeno que es muy poco probable que se vea desde nosotros, desde nuestras latitudes. Y han sido visibles, la gente las ha fotografiado y han sido un espectáculo muy bonito. También ha sido un año pródigo en cometas, hemos podido ver algunos cometas, algunos visibles a simple vista. Y no quiero terminar de decir las cosas sin adelantar que durante las jornadas ya se comentó la situación que tenemos, la inmejorable situación que tenemos en este momento relacionada con los futuros eclipses de sol. Son cosas que a lo largo de 2025 prepararemos con el fin que durante 2026 podamos disfrutar de ellos. Geologia saila Bolondresek eratzen dugu. Eta 2024garren urtean ere, ikerketa, geologiaren zabalkuntza eta formakuntza izan dira gure helburu nagusiak. Ikerketari dagokionez, Joaquin Gómez de Llarena laborategiko kideek euskal kostaldean emandako itsas mailen aldaketak aztertu dituzte azkeneko milaka urtetan emandakoak hain zuzen ere. Horretarako Urdaibain beste zundaketa kanpaina bat egiten aritu dira. Pablo Areso laborategiko kideek berriz, barrunbe karstikoetan abian den berotze klimatikoaren ondorioz zer gertatzen ari zaien ikertzeko proiektu berria jarri dute martxan. Horretarako Karrantza Haraneko Pozalagua koban egingo dute eta proiektuan lankidetzan arituko dira Karrantzako Udala, Karrantza Harrobia eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera. Paleontologiari dagokionez, aurreko urtetan bezala, Arabako Paleozenoko fosilak aztertzen jarraitu dugu. Geologiaren zabalkuntzari dagokionez, aurten ere Geologia ekitaldia antolatzen parte hartu dugu eta Blanca Martinezek kultura zientifikoko katedran dauden web orrietan artikulu dibulgatiboak publikatzen jarraitu du. Bestalde, Zugarramurdiko herrian, bertan bai hitzaldi bat eta bisita gidatu bana egin ditugu aurreko urtean, hau da 2023garren urtean, aurrera eramandako proiektu bat herritarrei azaltzeko. Formakuntzari dagokionez, aurten lehen aldiz, Prest gara ikastaroetan parte hartu dugu horietako bat eskainiz. Hau, Irakasleei, bigarren hezkuntzako irakasleei zuzendua izan da, eta ikasleei geologia nola, mendian nola erakutsi irakasten aritu gara. Laburbilduz, gure ekarpena xumea bada ere, uste dugu euskal gizarteari onura egingo dizkioten gauzak izan direla. Por segundo año consecutivo, microclima ha definido tanto un eje longitudinal como un eje transversal en el funcionamiento del departamento. Por un lado, ha orientado diferentes proyectos singulares en torno a objetivos generales, convirtiéndolos en líneas de trabajo más definidas, como el estudio de los efectos del cambio climático o de la adaptación de la fauna a la antropización del medio natural. Como eje transversal también nos ha alineado en pos de esos mismos objetivos generales con otros departamentos de Aranzadi y con otras entidades como Naturclima o Neiker. Con microclima hemos consolidado los trabajos de seguimiento de poblaciones de anfibios y seguimos examinando la relación entre respuesta inmunitaria, procesos de selección sexual y alteraciones de los hábitats de estas especies, incorporando este año el tritón pirenaico como especie objeto de estudios experimentales en laboratorio, junto a las especies que ya eran habituales, como el tritón palmeado o la lagartija roquera. También hemos empezado a colaborar con un grupo de la Universidad de Copenhague para meter también el examen de la microbiota en nuestras hipótesis de trabajo y, junto con Neiker, hemos comenzado una línea de investigación para examinar la relación entre anfibios y mosquitos. Estamos estudiando cómo la depredación y la mutua detección explican la reducción del número de mosquitos ante la presencia de anfibios y también queremos explorar cómo convertir esto en una solución basada en la naturaleza que aplicar en estanques urbanos o en depósitos de agua. Por supuesto, hemos mantenido nuestras líneas de restauración y construcción de microhumedales, cerca de 20 este año, así como los proyectos educativos y de ciencia ciudadana con escuelas en las que ya participan cerca de 50 centros. Y por último, a finales de 2024, hemos iniciado junto al Departamento de Entomología otro desafío ecosocial que desarrollaremos en los siguientes 2 años, esta vez centrado en la divulgación, pero desde una perspectiva también transversal, vinculando el arte en colaboración con Chillida Leku, la inclusión con BAE y la tecnología. Y con él queremos hacer protagonistas, a través de la historia natural, a lo que denominamos especies minorizadas, aquellas especies menos mediáticas, y a la biodiversidad urbana, recuperando toda la amplitud semántica del concepto de biodiversidad y reivindicando una defensa del patrimonio natural, no solo desde lo funcional y desde lo utilitarista, sino también desde la estética y el vínculo emocional. 2024an, Historia Herria sailak betiko jardurekin jarraitu du. Beti bezala, guk aztertzen dugu historia herria, hau da, behe paleolitotik, erromatar garaira arteko, aztarnak, biltzera dedikatzen gera, ez bakarrik Gipuzkoan, baizik eta, Euskal Herri osoan, eta baita ere parte hartzen dugu gure saileko askok nazioarteko, arkeologia eta ikerketa proiektuetan. Gure sailak betetzen dituen eginkizunak edo eginbeharrak izaten dira normalen, mendiko lanak, hau da, indusketa eta miaketa lanak, aztarnategiak aurkitu, indusi eta aztertzen. Baita ere material arkeologikoak, berreskuratutako material arkeologikoak, aztertu eta argitaratzera, laborategiko analisiak egiten, eta baita ere, egiten ditugu, argitalpen zientifikoak, kongresuetan parte hartzen dugu, hainbat kongresu, nazioarteko kongresuetan, eta, ez dugu ahazten ere bai, zer dan dibulgazioa, hau da, bisita gidatuak egin, aztarnategiak ezagutzeko, umeentzako eta eskolentzako tailerrak, herriko jendearentzako, hitzaldiak, eta abar. Aurten aipatu beharko nuke bereziki, nazioarteko, ikerketa bilera bat, egin dela hemen Arantzadiko egoitzan, paleoetnobotanika, hau da, munduan lehendabiziz, landaren domestikazioaren inguruko, emaitzak, aztertzeko eta irizpideak jartzeko, kongresu bat, eta horrek etorkizunerako ezarriko ditu, ikerketak eraman beharko dituen, irizpideak eta abar. Eta, bertan egindako, landa lana edo, mendiko lanen inguruan, beste inor baino gehiago egiten du uste dut. Eskabatzen ditugu, gutxienez paleolitoko bost kobazuloetan, batzuk, proiektu luzetsuak dira, beste batzuk duela urte gutxi batzuk, sortutakoak, Praileaitz, Ermitia, Koskobilo, Sagaskin, San Adrianen ere bai parte hartzen dugu. Beste batzuk dira historiaren bukaerako okupazioak edo aztarnak dituztenak, pues, Belako Arkaitzan edo Aran Errekan bezalakoak, megalitismoa ere bada gure ikerketa lerro sendoenetako bat, urtero, bi bizpairu proiektu badauzkagu, bertako megalitismoa aztertzeko, bai tumuluak eta trikuharriak, cromlechak bezala, edo baratzak bezala. Eta baita ere egiten dugu azaleko miaketak, eta aire zabaleko aztarnategien indusketak, Babio, Munuandi, Basagain bezalakoak, baina baita ere erromatar garaiko, pues, kanpamendu militarren aurkikuntzak. Eta tailerretan eta hitzaldietan, pues, indar handia jartzen dugu. Gure interesa da jendeari, herriko jendeari, ondaria, errespetatzen pixka bat hola laguntzea, eta hortarako ezagutzera eman behar zaio. Bueno, durante el 2024, sobre todo hay que destacar cómo han ido evolucionando nuestras principales líneas de trabajo, ¿no? Que han sido continuistas, pero han derivado a ciertas ampliaciones. Por ejemplo, la línea de trabajo de escarabajos saproxílicos, los ligados a árboles viejos y madera muerta, pues se ha ido ampliando a la gestión de los hábitats, de sus hábitats propios, que son los bosques. Entonces hemos tenido nuevos proyectos con bosques y arbolado singular. Por otro lado, nuestra línea de odonatos, que se trata de insectos ligados, o sea, libélulas y caballitos del diablo, que están muy ligados a los sistemas acuáticos, ha ido derivando que, además de estudiar estos odonatos, estudiemos otros animales como los escarabajos buceadores, que también que viven en los sistemas acuáticos. Por otra parte, en la línea de mariposas se ha integrado en la línea ya de polinizadores, porque la gran mayoría de mariposas son especies polinizadores. Y por último, la línea de trabajo de arañas se ha ido cada vez más diversificando en tareas e investigaciones sobre el hábitat. Destaca sobre todo la gran cantidad de trabajos que hemos realizado últimamente con la fauna cavernícola. Y por último, ya en las tareas de divulgación las hemos diversificado muchísimo. Ha habido de todo, visitas guiadas, talleres de ilustración científica, creación de refugios y hoteles de insectos, visitas guiadas, cursos, campañas fotográficas y de redes sociales, etcétera. 2024an Antropologiako departamentuak egin zituen desoberaketak Gogorako konbenioaren bitartez, bereziki garrantzitsuak izan ziren Amorebietako Campos Noventan egindakoak, aurreko faseari jarraipena eman genion eta guztira atera ditugu 100tik gora soldadu, berez frontean hildako asko, eta Campos Santura ekarri zituztenak hilaberatzea eta beste batzuk bertako ospitalean hil zirenak. Bestalde, Orduñan bukatu dugu hasita genuen desobiraketa, ja bukatu dugu lan guztiak, atera ditugu zeuden guztiak, esparru horretan, eta oso baliogarria izan da, porque seguraski batzuk, asko ja, identifikatzeko aukera izango dugu. Dagoeneko ja 15 identifikatu ditugu. Baita ere Amorebietan ere identifikatu ditugu beste 4, eta denak entregatuak izan dira beraien senitartekoak. Oso ekitaldi, beti bezala oso ekitaldi hunkitsuetan. Bestalde, egin ditugu Nafarroako konbenioaren bitartez, egin ditugu, egin dugu ditugu mordoak prospekzio, baina baita ere indusketa bat Ezkabako kanposantuan, senitartekoak Valentziatik etorri ziran eta beraien enkarguz atera genuen beraien aita, porque alaba etorri zitzaigun bertara. Eta Sorian ere egin ditugu desoberaketa batzuk, bai Adradan, bai Villasaiosen toki desberdinetan. Balearetan, Almudenaren taldeak jarraitzen du bere proiektuarekin eta bukatutzat eman dituzte Formenteran eta Ibizan egindako indusketak. Eta horrez aparte egin ditugu, laguntza moduan egin ditugu beste desobiraketa batzuk Asturiasen, Avilan eta beste tokietan. Departamentuko kide batzuk gaude Cuelgamuroseko proiektuan oso inplikatuak eta iaz ez genuen gauza handirik egin, errekurtsoak genuelako, baina bai gonbidatu genituen senitartekoak bertara ikustea eta oso baliogarriak izan dira bisita guzti horiek. Eta azkenik bukatzeko, Jarraitu dugu bestelako lanetan, prospekzio lanetan, bai Euskadin, bai Nafarroan, bai beste tokietan. Eta prospekzio horiek asko eta asko ez dute behar adinako emaitza ona eman.